Andramari 70 urte beteko ditu aurten, eta urte hurrenaren arira, hainbat ekintza antolatu ditugu. Otsailaren batean, estrenatuko da Galdakon Torrezabal Kulturetxean Altsasuren inauterien inguruko dokumental bat, eta otsailean bertan bai aterako dugu Galdakoko maskarada, edo Zuberoako maskarada osorik Andramarik lehen aldiz aterako du. Gero maiatzean lehendabiziko aldiz alboka eguna antolatzen ari gara, nolabait albokari behar dauen lekua eta izena emateko azken finean gure ikurrare badelako, eta azaroan atzoko gaurko eta biharko Andramari, eta bertan taldeko belaunaldi ezberdinak batuko dira, dantzan inguruen. Hurrengo egunean, igandean egingo dugu bidean eroitakoen omenezko misa, eta bertan ere bai urte hurren ero dantza egiten dugu eroritakoak omentzeko. Animatu! Eta etorri plazara.